Ziaboga oso polite eman du horre Hondarrabilak 3. kale horretatik, eta gero esango nuke ni beste oso ona Hondarruk eman dula, lehenengo kale honetatik, laugarrenetik Busturialdea zen, eta naiz eta ila aurretik sartu Busturialdean izut Hondarroak oso Ziaboga polite egin dula, eta hortxe bate-batea, Portugal eta Busturialdea eta Hondarroa ia segundo bat bin artean, eta lehi hor dago, Hondarrabila ikusten da, martxa igez egiten nahi dela, orain 10 segundu, eta Hondarrabila oso lantxikuna, oso polikia ira bai. Atzo Hondarroa azkena izan bat zen, Busturialdea azken aurrena, eta une batean Busturialdea apurren bat atzean geratu da, baina orain bikainari da, eta kontuz Hondarroa atzean utzi baitu, bat egin du Portugaleterekin, eta bigarren tokia nahi du Busturialdeak. Erraz! Hondarribia lehenengo tokian, 11 segundora Portugalete eta Busturialdea, horixe dio GPS-ak, eta Hondarroa laugarren 14 segundora. Bai, eta hau garrantzitsua da, luzeago, momentu honetan horre, bigarren Ziabogorren atera hortan, pixka bate horre gogortu egin berda, hemen nekea hemen gailentzen hasten delako, eta norbe burua atzean geratu ez ikusteko, eta ikusten da, joku horretan Hondarroa oraingoz ez dela asmatzen nahi, Portugalete Busturialdea denbora berdinetan, Hondarrabia poliki-poliki momenturo segundo bat edo beste haunditzen abantaila hori, eta bestaldetik leno Hondarru Portugalete borroka balin bazen, guain Portugalete Busturialdea hurbildu zaio, eta Hondarroa horre galdu tzen poliki eta utzi nahiako borroka horretan, naite ezin hortan. Gu asko famatzen ari gara, San Miguel Ligak eta orain San Miguel Liga dena, TKE Ligaren izenpean hasi zen liga horrek arraunketan nola aldatu duen, eta beste itxura bat eman diola, baina tarteka itzalaldi batzuk edo gertatzen dira, ezta, oraindik ere zain ahulxamarrak ote dituen ez liga bera, baizik eta hainbat talde arazoak dituztelako, eta hor dago Laredoren adibidea esate baterako IES TKE Ligan aritu zen, maila txarra eman zuen berez, orain hemen aritu behar zuen TKE Ligan, baina tira, desagertu etzen egingo, baina trainerurik ez dute atera, eta ez tira ari eta horren ondoren, hemen aritu behar zuen Arkotek, eta Arkotek San Miguel Ligan jarraituko du trainerua, egina antolatu zuenean, hemen aritzeko, eta bar, oraindik ere, argi dago, klub batzuetan, roak ahulxamarra direla, eta olako goraberak oraindik normalak dira, Bai, betiko taldetan, oizen handiko hietan, mantendu egiten da, jende hurbildu egiten da, baina horrola, bolada on bat dagola, eta talde on bat egitea lortzen duzu, baina hori, urte ale batzun emaitza bezala da, ez da, ondo sustraitutako bat, eta nik uste dute pixka bat lehen esan duguna hori dela, orduan hori gerta ez dezan, ilunbe nik ez uste dute oso ongi erabakita, auker hori hartu dutela, kae bat onta igo eta gero porrota handiagoa gertatzea ez arren, hori ez gertatzeagatik nahi ello izan dute, pixka bat sendotu, sustraiak onak bota, eta beste urte beteko esperientzia eta taldea beti gora, ni uste dute sustrai onakin, etxea, zimendo onakin etxea, goruntze eutziko dione modukoa, eta Laredori hori gertatzen zaion, urte batzuk onak izan, goineko mailari iritsi ziren, arazotxo batzuk hasi ziren, eta arazoiek dena erabat apurtu arte etzien amaitu, eta erabat apurtuta horre oso zaila izaten da geho gora egiten. Portugaletek beste apustu bat egin zuen, eta badaki zer duen urte guztian, 2 atzean utzi behar, atzo lortu zuena, eta gaur oraingoz lortzen ari dena, izan ere Portugaletek eutsi egin baitio Busturialdearen oldarraldiari, lehen esan dugu batera zirela, baina une honetan Portugaletek ontzi bateko alde ateratzen dio Busturialdeari, eta oso aurrean da Hondarribia B, 13 segundora Portugalete, 16ra Busturialdea, eta Hondarroa 20 segundora. Bai, Hondarroak lehenengo bi luzeak estropada erdia, esan diteke, niko txukun aritu balimadare horre 3. luze hori niko luze egiten nahi zaio, eta poliki
galtzen doa, Portugalete alderantziz, hori, lehia lehenengo ondarroakin gero Busturi aldeakin, eta oraingoz beren alde, Busturi aldeari 2 segundo ateratze izka, eta dudarik gabe, atzore 2 atzetik ustea lortuzun, eta gaur ere hori lortzen badu, baina 3-4 punton tartea, baina lasaixiago ligari begiratzeko modukoa, 15 minutu eta 27 segundo Hondarribiak. Bigarren tokian Portugalete 13 segundora. Busturialdea 16ra eta Ondarroa 4. tokian ia 20 segundora. Lehenengo txanda Hondarribiak irabaziko du. Leia bigarren tokirako dugu oraingoz. Portugalete eta Busturialdearen artean Ondarroa ez da oso atzean geratu, baina joera da okerrekoa, aurretik atzera egiten ari delako Ondarroa, eta alderantzizkoa da bestea, batez ere Busturialdearena atzetik aurrera egin duelako. 4. izan da, eta bigarren tokiaren bila dabil, ez du erraza izango, Portugalete ondo eusten ari zaiolako. Horretan dira 17 orain Portugalete, Busturialdea 20ra, eta Ondarro hortxe 22 azken tokia alde batera utzi nahian. Dudarik ez dago, emaitza hobea hauek ematen ditula, atzetik aurrea egiten den lan hori, estropada erdi arteko horrei eustea lortu, eta gero horre 3. luze horretik basura arerio bat edo beste atzean uste horrek, batetik poza ematen du, eta bestetik hori, prestakuntza aldetik ere, beste ziurtasun bat ematen du, estropada erdi arte ondo, baina gero ja nekea gailentzen hasten den hortan, zuk euste iozula taldean prestakuntzak, horrek nik uste dut batetik prestakuntza oso ondo dola, eta bestetik poza ematen dula, Eta Hondarribitarren ordezkaria ere, Mikel Bueno hemen dut nerekin, eta, pentsatzen dut gustora egongo dela uretan gertatzen ari denarekin, naiz eta aurkariak hurbildu diren. Mikel, las cosas van bien. Va bien de momento, a ver si podemos aguantar este último largo y ganar la tanda. ¿Estáis controlando la regata o no hay más? En este principio todavía no se puede controlar nada. Yo creo que lo que hay que hacer es remar e intentar ganar. Vosotros tenéis objetivos en las dos ligas, ¿no? Bueno, el objetivo en la ACT es hacer un buen puesto, hacer una buena temporada, y en esta ARC1 pues lo importante es mantenernos y que la gente pues vaya cogiendo la fuerza necesaria para subir al primer bote. ¿Qué es hacer una buena temporada en la Liga San Miguel? Bueno, muchos pueden pensar que es ganar, otros pueden pensar que es estar entre los 3 primeros. Lo importante es estar allá arriba y pelear. Y en esta segunda liga, hay que arrimarse mucho a Cier para que no salgamos. Pues sí, vamos a intentar a ver si poco a poco, con los días, a ver si los chavales también van cogiendo la forma y podemos por lo menos estar como el año pasado. Eskerrik asko, Mikel, segi lanean. Zurire, agur. Hondarribiko ordezkariek esan du, beraiek estropada irabazi eta alik eta lanik itxukunena egin, eta alik eta puntu gehien urratu bada ezpada beti gertaliteke, ez beharrema demoraldia luzea da, 16 estropada dira, eta bada ezpada zema eta gorago egin estropada guztietan, orduan eta hobeto hor nahiko behean ibililitezken talde hauentzat. Atzo 12tik 9 egin zuen Hondarribiak, eta atzoko sailkapena azken lautoki horietan errepikatzen ari da. Entzun, Portugaleteko Jon Duque. Atrás! Va! 2! Va! 3! Va! 4! Va! 5! Va! 6! Amarreko eskatu die mutilei, Portugalete 19 segundora, 6 treniru baino gehiago beraz Hondarribia Portugaleteri, eta hortik aurrera gauzak estuxeago dira, ontzi bat Portugalete Busturialdeari, zertxo bai gehiago, oraintxe 3 segundo, eta Ondarroa urren bat urbildu da lehen, baina orain bai atzean geratzen ari da Ondarroa 28 segundora da. Hondarribiak irabaziko du lehenengo txanda. Lan ona ari dira egiten Iñaki Mendizabalen mutilak. Mutil gazteak. Eta hauen ametsa nola ez, ahalik eta azkarren goikoen gana, goikoekin batera ditzea izango da.
Hondarribiko traineru nagusian alegia. Azken txampa Hondarribikoek 20 segundotik gora azkenean Portugaleteri. Ondo Busturialdea berean. Hor dira Hondarribikoak beste guztientzat referentzia. Ama Guadalupekoak jarriko du 20 minutu eta 32 segundo Hondarribiak. Bigarren Portugalete, Busturialdea ere gogor dator, baina Portugalete izango da bigarren. Eta gaur ere bi ontzi gutxienik atzean utziko ditu Portugalete. Hor da Portugalete oraintxe 20 segundo pasatxora, gainean Busturialdea azkenean segundo eta erdi, bakarri segundo eta erdi, baina esti batera Portugalete Busturialdeari eta amore eman du azken luze honetan. Ondarroak ez